Kaixo, ni Aiara naiz, eta gaurkoan gauza berriak erakusteko prest nago. Gaurkoan, gure herrialdeko emakume oso garrantzitsu bati buruz hitz egingo dizuet. Agian ez duzute denok ezagutzen, baina horretarako gaude hemen. Denok ezagutzeko emakume ikaragarri hau. Nire ustez egin dituen gauza guztiengatik merezi duelako emakume hau ezagutzeagat. Horregatik hasiko gara. Emakume hau gauza ikaragarriak lortzen ari da. Lehenengo emakume espainiarra da espaziora joateko misio batean prestatzen ari dena. Ikaragarria da. Uste dut momentua iritsi dela emakume hau aurkezteko. Emakumea da Sara García Alonso. Espazioa ikertzea geroz eta garrantzitsuagoa den mundu batean zientzialari eta ikertzaile asko ateratzen ari dira orain berriak. Eta adibide bikaina da Sara García Alonso. Sara García Alonso 1989an jaio zen, Leonen. Txikia zenetik izan zuen zientziarekiko eta teknologiarekiko interes handia. Valladolidko unibertsitatean ikasi zuen, baina gero astrofizikan eta espazioaren zientzietan izan du arrakasta gehiago. Espazioko ikerketetan oso interesatuta zegoenez, Europako Espazio Agentzian ESAn sartu zen, eta han proiektu internazionaletan parte hartu zuen. Gaur egun Sarak ikertzen jarraitzen du, batez ere sateliteak eta komunikazio sistemak. Sarak ESAko proiektu oso handietan eta oso garrantzitsuenetan parte hartu du, baita agentzia hau prestatu dituen misioetan parte hartu du. Gizakiok Sarari eskerrak eman behar dizkiogu. Berari esker espazioaren ikerketak ausko aurreratu dira eta aurrerapen ikaragarriak egin dira bere ikerketari esker. Sarak elkarrizketa batean esan zuen bere lan bakarra ez zela teknologian eta espazioan aurrerapenak egitea, baizik eta emakumeak duten paper garrantzitsua zientzietan ikustaraztea zela bere lan garrantzitsuena. Sararen lana gazte pila bat inspiratu ditu espazioarekin erlazioa duen zerbaitetan lan egiteko. Bera, beti erakutsi duelako proposatzen baldin baduzu zerbait kapaza zarea lortzeko. Gaur egun Europan eta Espainian prestatzen ari den misioak espaziora joateko gehienak Sararen ideiak edo ikerketetatik atera egin dira. Hau bai ikaragarria dela. Espainiako lehenengo emakumea da hau lortzen. Ikaragarria! Sarak erakutsi digu funtsezkoak direla teknologiak eta zientziak gure etorkizunerako. Bere lana inspirazio totala da jende askorentzat, gehienentzat emakumeentzat. Argi dago Sara García Alonsok urrats ikaragarria utziko duela espazioaren ikerketetan. Ni emakume garrantzitsuen artean Sara García Alonso aukeratu dut, uste dut ausardiaren eta esfortzuaren eredu bikaina dela. Eta baita aukeratu dut uste dudalako Sara ez dela oso ezaguna oraindik eta askoz gehiago izan behar dela egiten ari den eta lortzen ari den guztiarengatik. Eta beno, hau izan da dena. Espero dut asko ikasi izana eta asko gustatu izana. Eta gogoratu, denok gara gai proposatzen duguna lortzeko. Ausartak baldin bagara eta esfortzua eta pasioa jartzen baldin badiogu. Eta oraindik pentsatzen baldin baduzu ezin duzula ikusi Sara García Alonso egindakoak eredu ezin hobea dela eta. Hurrengoan ikusten gara. Agur!